Kaixo, Raquel Pascual naiz, informatikako irakaslea Tolosaldea eskolan. Bideo honetan ikusiko dugu tresna digital bidezko ebaluazio formatiboaren estrategiak. Hemen dago hardware oinarriak nire moduloa, eta lehenengo eta behin ikusiko dugu hemen daukadala atal bat eboluzioa, bai, nun sakatzen baldin badute hiru kontsulta hauek ikusiko dituzte. Hemen sakatu ezkero ahal dute ikusi gaitasun honetan dauden elementuak. Aurreko bideoan azaldu nun bezala, balio dit aurre ezagutzak izateko, baina baita ere ikasturtearen zehar autoebaluazioa egiteko. Zeren eta beraiek hemen markatzen dituztenak, markatuta geratzen dira, noizean behin egiten dute errebisioa eta agian beste baten bat gehiago markatzen zoaz. Eta hor ikusi egiten duzu gutxika gutxika elementu desberdinak barneratzen zoazela. Lan unitate bakoitzeko azaldu dudan bezala atal desberdinak dauzkat, alde batetikan oinarrizko edukien baliabideak, oinarrizko edukien jarduerak eta material osagarria. Orduan, oinarrizko edukien jardueren amaiera beti egongo da galdetegi bat oinarrizko ezagutza horiek barneratu diran edo ez ikusteko. Hau azaldu genuen bezala, gutxienezko kalifikazioa 7koa izan behar du. Behin hemen 7koa daukadan, nahi baldin badet, ahalko naiz pasa hurrengo atalea dana material osagarriarena. Eta hemen ere egongo da galdetegi bat. Galdetegi honen ezarpenetan, hemen ikusten dugu, hemen oinarrizko ezagupenen galdetegian 7koa izatea eskatzen dala. Bai jarduera eta galdetegien emaitzak informazio baliogarria ematen diate gero ikasleen ebaluazio formatiborako ikusten dudanean formatu honetan. Hemen ikusten da jarduera guztiak klasifikatuta dauzkadala. Bai, lehenengo ebaluazioan lehenengo erronka landu egiten dugu, jarduera guztiak hemen daude multzokatuta. Eta honen barruan dago jarduera aurreratuen atala. Berdin, bigarren ebaluazioan lantzen dan bigarren erronkarekin eta hirugarrena. Orduan, bisio globala eukitzeko etortzen naiz. Izara honetara eta bai lehenengo ebaluazioarekin lotutako jarduerak zelakoak dijoazte, nola dijoazte ahal dut ikusi. Bai, hemendikan informazioa lortzen dut gero beraiekin hitz egin ahal izateko. Hau lotuta zeharka, gaitasun teknikoekin. Orain pasatzen baldin bagea zeharkako gaitasunetara, hemen daukagu erronkaren balorazioak ikasle bakoitzeko, nun hemen irakasle guztien artean erabakitakoa jarri dugun. Eta beste aldetik ni hemen, hemen ikusten dan bezala nire moduloko, zeharkako gaitasunen feedbacka, hau banakako feedbacka da, irakasle bakoitzak jartzen du. Orduan, gutxienez bi aldiz eguneratzen ditut datu hauek. Erronkaren erdikaldean, eta gero prestakuntza faseren amaieran ere bai. Hortaz aparte, lehen esan dudan bezala, erronkaren amaierakoan nun irakasle guztion artean egiten dan. Eta honekin bukatuko nuke ebaluazioari buruzko azalpena. Hurrengo arte.